Ireki da Eusko Jaurlaritzako enplegu eta gizarte politiketako sailak lehendabizikoz antolatu duen Safer Internet Day lehiaketan parte hartzeko epea. Helburu hau du, interneten, sare sozialen eta teknologia berrien erabilera positiboa eta arduratsua aitortzea, baloratzea eta sustatzea. Internet seguruagoa eraikitzen parte hartu nahi duzu? Lehen hezkuntzako 3. mailatik DBH-ko 4. mailara arteko ikaslea bazara edo aisialdiko talderen baten kidea bazara, animatu gainerako ikasleak eta irakasleak lehiaketaren kategorietako batean parte hartzera. Ikus-entzunezko lan bat egin behar duzu, gehienez 2 minutu eta erdikoa, edo zein arte disiplina baliatuta, baina beti ere irudia eta soinua erabiliz. Argitara ezazu YouTubeen eta bidali oinarrietan adierazitako datuak parte hartzeko helbidera apirilaren 25 baino lehen. Irekian duzu lehiaketari buruzko informazio gehiago. Deialdiaren oinarriak osorik eskuratu ditzakezu Eusko Jaurlaritzaren zeuk esan zerbitzuaren webgunean.